Bueno, dakigunez urriaren 10 ospatzen da munduko osasun mentalaren eguna. Gauza asko antolatu dugu eta horien artean gaurko ibilaldia. Bueno, Amurriotik eta Laudiotik atera gara eta hemen elkartu gara Aiaran. Pues, lanean ere nabaritzen da kriston arazoak, hori lan karga dela eta edo bakoitzaren gaixotasunagatik eta horrezagatik aurten horren alde bultzatu dugu eguna.